Raron bat, lehen esan moduan gainera, musikari moduan, behar bada ez dute dibilide profesionalik izan, baina bai, momenturik altuena izan da nire taldean nik Beltze Blues izeneko talde baten jotzen dut bateria eta pianoa. Eta bertan izan zen gure momenturik potentiena Donostiako jasaldian jo ginen, Getxoko Blues jaialdian, zeba momentu bat oso potentia grupua. Eta irabazi ginen Euskal Herriko txapelketa bat, Espainiko txapelketa bat, juteko jotera estatu batuetara. Bluesa sortu zen tokira, dala Memphis iria, Elvis Presley bertan jaio zan, B.B. King, en fin, pixka bat blues mundua ezagutzen dozuenok, bakizue hiri hori, ez? Eta bertara jo ginen, lehiaketa bat zan, da, karo, gu, Espainiko txapelketa irabazitza, Espainiaren izenian edo, ez? Da, antzeuan bat antolatzen, eta arek esan zeuzkun Spain, eta tipo hasi zan, banderita batzu zeuken nola, mapamundi batian, partaide bakoitzan nondik etorri zan jartzeko, eta tipua, Mexiko onduan, Puerto Ricotik gora, banderitiakin, topatzen tipo Spain, eta nien zatzat, barkatu, baina hori dago horre... Tipo zitxona Ameriketan behitzen. Frantzia espixan da tipoan, Europe, digo, bai, Europa, eta tipoa flipauta, digo, hauek ez dakiten nun dagoen da, hola, pentsatzen zeban, Espainia zala, Mexiko, eta horra zegoen han bilatzen. Orduan gero nik esplika honotzan, ez ginula espainolez kantatzen, ez da ingoilez ez be, baizik eta euskeraz, geure hizkuntzan. Eta horri apostatu nio, no? Tipoak ulertu zeban, eta bakizu zelan aurkeztu zeban grupua. Hemen dago Beltze Blues, eta hau dira Espainiko indigena aborigenak, tu! Benetan! Hori izan zeban, Espainiko indigena aborigenak. Nik esplika honotzarako euskeria zala, Europako hizkuntzarik zarrenetarikua, geure kultura zala oso milenarioa, ez? Eta tipo kulortu zeban, magina da Espainiko indigenak esan zeban. Eta izan tromboiakin. Hori izan zeban. Ai, ama.